García naiz, Pingorilaseko sortzailea, eta nire abentura Pingorilas bezala pertsonen sormena indartzea edo potentziatzea da, ez? Eta ez bakarri pertsonenak, espazioarena ere, inguruarena, nola egin dezakegu inguruak ere gure sormena indartzea. Eta hortan gabiltz hezkuntzan eta enpresetan pertsonen sormena eragiten, eta kalean. Eta, gaur hemen egin dugu tailer bat, izenburua zen power singularra eta sortzailea bilatzen da. Eta bilatzen da, nik esango nuke esklamazio askokin edo behar handiarekin, ez horregatik gaur hemen egin nahi izan duguna parentesi antzeko bat da. Eta parte hartu duten pertsonei esan nahi izan diet bizitu behar zutela momentu hau eraldaketa momentu bat bezala. Hemendik aterako ziala nolabait errezeta batekin edo egin behar batzukin, ez? Eta egin behar batzu horiek eramango dute edo eramango gaitu pixka bat gure sormenarekin topatzera eta gure sormen hori espresatu, ateratu eta indartzera, ez? Eta oso emozionante izan da, 50 bat pertsona egon dira. Oantxe enteratu naiz zeula jendea pixkate zetorrena nastuta pentsatzen PowerPointeko hitzaldi bat zala, osea, egongo zen jendea esaten, ai ama. Baina hori ere gustatzen zait, sorpresa hori, ez? Eta hori bilatzen dugu ere. Baina orokorrean jendea berehala lortu du nolabait deskonektatzea eta konektatzea bere gorila arroxarekin. Guretzako dala barruan daukazun sormen hori guztia gordeta daukan partikula hori. Eta ariketak egin ditugu, eta ariketetako bat izan da telefono mugikorra nola denok daukagun, eta ez daukagunak nik eman diet bat imaginarioa, deitu diogu gure ezaguna dan pertsona batik galdetzeko ea zein dan bere ikuspeitik gure power sortzailea, ez? Nahi nun beraiek ikustea kanpotik ere ikusten dala bakoitzaren powerra. Eta ikusi da, gaur ikusi da 50 pertsonek zeukatena, bakoitzak daukaguna, eta ikusi da gogo asko ere hori atera eta martxan jartzeko. Orduan, ni nago, osea, subidon, a tope, oso pozik. Emozionatuta nagola berriro topatzen naizelako gauza berdinakin dala berez uste degula sormena eragiten gauden pertsonak uste dugu beharrezko dagola eta kostatuko zaigula agian lan aurrera eramatea, nola beharrezko dagoen berehala ateratzen da desio hori pertsonak daukaguna gure sormena lantzeko, indartzeko eta espresatzeko, ez da egiteko ingurua gure sormenez eraldatua izatea. Eta berriro topatu naiz oso erresa dela eta jendea desiatzen dagola. Eta orduan, mendikatatzen naiz indartuta esateko hontan jarraitu nahi dut eta hau egin nahi dut. Ondo pasatzen dutelako eta honek asko ematen didalako, ez? Eta oso indartuta ateratzen nahi dire.